Garai batian, etxian kafea egiteko, hause erabiltzen genuen. Hemen jarri, kafe gainen bota, eta nahin besteak ore, Gero, ura irekiten jarri, eta bertara bota. Dena zurgatze unian, gainuntzekua. Baina, gaur egun, ez errezikindu gabe, holako katxarru azkau, nun baiten sartu, botoi batei eman, eta listo. Zenbat aurrerapen ez da, gaur egun ere, abeltzaitzan eta nekarzaritzan, holaxe gabiltza. Olioak oiategi mugikorretan, hauntzak ezi digitaletan, hemen txekudeatze ditugu. Hau marka lagunak, aurrerapen asko, baino askotan, atzea behitu berrare bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Izaro, Zubiria, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Dana txukun lagaldezu, hainbeste gauzar tartian. Bai, korrika etorri naiz, Korrika etorri zea? Bai. Me katxiz lama. Ezkeneko buelta hain da. Bueno, leku guztietan dago gaur egun teknologia tope, baserrin ere bai, saiatzen zate hor, ez dakit, durronakin, o gauzak dituzu, olako ikan, o guendik ez? Bai, azkenen lehenengo sektorene badabizte, olako teknologiak eta olako erramientatxok sortzen, ez, eta garatzen. Eta gure kasun dauzkeu koiarek. Koiare digitalak diela, esi virtualak. Horri bilika esaten bai esi virtualak eta. Bai, da, dauzkeu proiektu piloto baten sartu ginen eta behientzako eta hauntzentzako. Behiekin asko ez da ibiltzen, ze guke ibiltzeiten lursaiak txikik die, eta lursail txikitan ez di joazte horren fin. Baina hauntzekin oso ondo eta fenomeno. Bai, Hauntze kontrolatzeko da sistema. Eta ez dia pasatzen? Sekula ez du pasatzen? Ez dia pasatzen. Ikasin behar du, azkenean zuk behar dezu tarte bat, erakutsi behar diozu, bereik ikasin behar dute, azkenen bereiek zuk esi virtual bat marrazten dezu, ez? Eta bereiek esi horta, muga horta gertuatzen dihoazten einen, iru pi deizkie, eta orduan bereiek ikasteue, eta lehenengo edo bigarren seinalen, buelta amateue. Eskerrak laguanketako jendek ikasteu mintza zerbait, hori bianketako jarri, eta akaso ez, ja aurrea. Behin da berrize, akats berdin eta eroitze. Bueno, eta zukalden aritzaltzea hainbeste gauzakin eskuartean ibilita geho. Bea, guza ez baino ez, nahi zaitzen. Oso gutxi, ez. Dauket 10 zoragarri bat, purek eta itxizkiten. Ondo. Horre heldu. Bai, gusta ez zaite baino ez. Denboa nik uste, oinarrizkoa. Xerrak, hamburguesak, bizitzeko. Pure azkar bat, brokoli vaporen jarri eta alamuz. Bueno, ez da gutxi. Bueno, gaur elkarrekin ingo deuna da, talo batzuk. Ingo deu txekorra mingainakin beteta, nasketa erbatketekin, eta gero kurruskari moguan, hor ingo deu entxalada hola dana gordinikan, talo hombre kurruskari batzu topatu eta goxatzeko. Ados? Fenomeno. Adi lagunak, ehundoko saio bat horreta. Bueno, lagunak, eta Izaro, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, mingaina hoituko garaian. Talo, eta esan deun, entxalada berezi honekin. Hemen da gauna da mingaina. Hemen da gau tipulina, tomatia, oreganoa, pipermina, hemen da gau bixigarria, ardua, salda, baratzuria, laranja eta tomate lehorra. Ingo deuna da barazkik, baratzuria eta tipulina goxatu, gero tomatia raiauta berta botako deu, pipermin pixkat, murrizten utzi, eta behin murrizteanian botako deu. Salda pixkat, baitare laranjan zukua botako deu, ardo zurila eta mingaina pusketetan inda. Hoi dena murrizten danean, erabiliko deuna da talo gainen jartzeko. Jarriko deu, talo ingo deu, berotu, ura, irinia bota, harto irinia, gatza tanto bat, masatxua egin, talok normalen plantxa bat berri zate, baina sartainan ondo aldia egin, eta gero ingo deuna da, banasketa jarri, tomate lehorra, eta gero hemen entxalatxo bat ingo deu, dazkaula errefautxuak, luzokerra, tipulina tomate, limoia, eta badakizu zer dian hauek. Bau, da, hamburguesetan jartzean hori jalapeñua. Pikantia, pikante sali altzea. Ez, batez. Batez? Gorri jartzen naiz. Ekatxizla, amar. Bueno, pixka jarriko jo, bale? Tamen pipermina erdi bat ez dira zuziko botatzen.
Gutxi. Venga, ba. Bueno, ingo deuna da, esan deun bezala, lehendabizi goxatzen jarri barazkik, ni jugu naiz batzuia eta tipulinakin, eta zu tomatea berraiatuko dituzu, bale? Bai, zu gutxi egin behar die? Ez, Obe behitu, hortan, vale. behitu, ingo zuna da. Hemen dakau, raiatzekua, hemen boltxoa jarriko dugu horrela, eta behitu, ite diguna da. Moste dugu erditikan, Bai. eta orduan, jute zehola raiatzen, azalakin bakarrik gelditzea eskuan, mamila berta jute eta azala organiko botatze dugu. Vale, eta organiko Ados, ondo hor dakazu. Hemen, Bai, vale. zakarrontzilean. Denak, tomate guztik. Bai, Laura. Vale, ondo. Venga, ekin lanai, eta mingaina eman berdi hori bai, Hoi gutxiko kostatzen zaigu. Hori gutxi kostatzen zaigu, bai, nire bai. Ella esan, jendia fuerte, sabe, bai, lepoti gora oso fuerte nago, bai. Bueno, Izaro, uetako etxaldet izatoz, ezta? Bai? Ikuste izu sare sozialetan hor zabiltza, zure gauzak eta txintxilikatzen, une oro. Bai, saiatzen naiz, bai. Bueno, ni baki zenba gauzaz kasun, abere mordo bat, bueno, zu aizkak, erlek, kontatu pixka zeite zuen bertan. Bai, bueno, azkenen gure proiektua da, etxalde txiki bada. Eta etxaldea, ez da ustialeko handi bat. Eta, gure proiektua dibertsifikazioan datza, ez? Pixka garai bateko baserrik bezala, ez? Garai baten baserritan, denetik egote zan, ez? Eta, funtxe da, azkenen, hanka batek ez pau funtzionatzen, beste badaukezula, ez? Garai baten bezala. Eta dena aprobetxatu, eta, alako zirkuito batean, ez? Ximaurra batzatik berdure, eta, ez? Eta horitxe, denetik pixka daukeu, hasi ginen behiekin, nahi behiekik eragarri gustatzen zaizkit. Bai. Azkenen, nik albaitaritza ikasi nun, da ikasketa bukatu nitunen, lehen lana izan zen esne behi ustialeku batean, eta ordu ezkeoz, behitarten lan indet. Eta, eta ekarri genitun pare bat behi, eta hortxe hasi ginen, beti genuen zerbait iteko gogoa, eta poliki-poliki, gero erle zaintzan baita, gero frutarbolak suertatu ziren, guain oiok eta oieskokin negabiz, hauntzak terno batzu. Kasu, igual eno bukatuko da, zesta kasu. Danetik anpizka esan dezu bezala. Denetik, ardik ez dauzket behar, ardik ikaragarri gustatzen zaizkit. Ez dauzket gustatzen zaizkit. Hauntzak esan dezu bazkazula. Hauntza bai, hauntze bai. Eska hauntze die, marabila. Bai, ez da? Bueno, terreno garbitzeko. Bertako azpigorrik, zeu polita dia. Bai, alutxe, Bai. Hombre, eta gaina indartxua dia, Eta Bai, ez dia txikitxok, Ez. Eta az esan behar nizun, hoi guztia kuderatzeko bakarrik zaude horretan aurrian edo zer? Ez. Azkenen proiektu familiar bada, nire bikoteatan gaude, gero umek. Nun da hauetako etxaldia? Lizartzan. Lizartzan, bale. Bai. Eta han baserri bada, zuek bertan bizi zeate? Bai, hoi da, Mikel nire bikotea bertan jaio zan. Bale. Bere aita zanak bai zituen ardik eta bai zituen aberek. Baina, aita min bizikin hil zan, eta bere amak erabakizun, aberek kentzea, ez? Eta orduan urte batzutan egon da, hueta, baserria hueta da, egon da animalik gabe. Eta gero Mikel juntatu zen, albaitero batekin, da, venga, vuelta atzea. Aberia. Eta hu sasilla garrapatuta zeon dana, edo vuelta mandio zuela, Bai, egia esan, batez etxeatzeko malkarra, eta etorri zegoen kriston ondo konfinamentua. Nik uste pixkat hasi zela dena, konfinamentu garaien ja pauso garrantzitsunak horren mango genitxula, ez? Denbora pilo bat zeon, desbroza horakin nahitzeko, eta atxandak agoizen Mikel da bera nahia, atxalden nio alderantziz, nire koñata de bai, eta hortxe, eman genio, txemeño hori ez du aprotxatu bat? Aprotxatu, alde zundu guztia. Zeula labanakin? Bai, horrekin eman. Ez dut oso zeain, baina, Bai, gehiagi ezamuztu labana. Gero zorrotu miarda eta. Ez, ondo, oso ondo. Hau, garbitza botako deu, hau ingotena da goxatzen jarri hemen, tipulina horrena utziko tipulina batzu jakin pixka goxatzen, eta gero botako deu tomatia bertara. Hau baket ibiltzea? Eta zuen bizi, noski hortako da. Hemen dikan ingo zuna da, laranja zuku batea. Hain bizi zabiltzala, horre ire bai eman. Erretik moztu eta zuku batea. Eta az esan behar nizun. Orduan, horrena, behiekin, horrena garbitzen hasi zinaten. Behiak ekarri. Eta orduan garbitu genuen, da orduan zaren, ostra, hemen ganaua sartu behar da, bestela berrize, eta dute berrize sasitarten gaude. Da orduan garri genituen, bi behi, galo behi txikioitakok. Azkenen Lizartza, so malkartxu da, errekazuloa da. Herri bizie da, baina... Oreo antzeko horiek dianak, ez da? Beltza, txuri, beltza, hola ez dira. Daude, hiru kolore, hiru kapa izan aldu. Beltzak, gero oreo deitza zaionak, beltza eta erdien raia txuriakin, edo gerriko txuriakin, eta gero dauzkeu txuri-txurik. Txuri-txuri baita. Bai. Eta nungo diala esan dezu, arrasa hori? Eskozesak die. Eskozesak, bai, eta die oso rustikok. Ez que eskozesak dira beste batzukola hemen rekilua dauzkana eta Jailanak. Jailanak, bai. Bai, enaute dauzkenak, bai. Bale, oita, enaute hontzan hemen bai. Bai. Eta,
horrekin ze, gustatu, goxatu, eta gehiago ekarri, azkenean guen gehiago azkazu, ema buru azkazu eia. Ba, guain dauzkegu 15 ama, baina gu txekorrak hiltzeike 2 urte pasakin, ia 3 orduan juntatzezkigu 2 generazio. Vale. Eta guain txongo gea, 30 piko burukin. 30 piko Bai. burukin. Karo, zuek dana ekologiko nitezu, Bai, ezta? bai. Eta orduan ez da bestetan bezala bost o lau hilabetekin amakin kendu, eta gero loitzea sartu eta urte eta Ez. gutxikin akatu baizik, eta emate jo zuet denbora. Gau, gure larren daude eta normalen larretik zuzenen hiltegia jute, orduan behar dute, alare arraza beha deola da, poliki etortzean arraza bada. Bai, txiki Zezena xamarrak botatzeko dira. de, etxoite, ba igual arraza normal baten, ba 2 urtekin ja, zezena botatze bali maiozu, haueinik 3 urte etxoite, jote, zegoan di txiki die, eta Claro. gorputza gota garrauke baita. Eta, ez esaten zu, arraza berezia dela, larretikan aldala eraman beste edozein arrazakin hori ezingo zanin, o ez dalako ekonomikoa ez daiten, o zeratikan ez daiten. Beste arrazak azkenen, pentsatu behar dugu, arrazak baita jundiela pixkat eredu industrialago batea, ez? Lortu die genetikoki, ba, pixu gehioko, muskulo gehioko, ba, bueno, animalik izatea, ez? Hau da, oso arraza rustikoa, eta gero daukate, berezitasuna da, azala daukate oso lodia. Ordu negua pasatzeko garaien, bai, ez dute behar beste grasa almazenatu azalazpin, bai? Orduan grasa horitu infiltratu errexago. Orduan aragia atatz zaizu, ba, bueno, ba, infiltratugoa, grasa infiltratugokin. Eta gero oso sufritu die, gure gain negun kanpon daude, elurretan kanpon egun die, fardo pare bat bota, eta... Eta hortze, Keragarri jateko sufritu pizka die. balimaka, venga, aurrea, Bai, ezta? bai, eta gero oso ondo aprotxatzeko, zein belar puntxekin, zein belar zakarrakin Bai, hori bertako potxoka bezala, o betizuk bezala, eta azkenean ohituta daude bertako... Hoi da. Ez duela ber pentsua eta Ez, dikadura a ber. soberan, ezta? Dena, zera, pentsu pixkat emate bai ozu, ba, Bai, pixka errexo prozesua borobilduko dira, azkartu ezta? itezu, baina, bueno, ba, ez da gure helburua, eta, bueno. ba, Eta, adibidez, txekorra hauek eta oi askoke bai esan dituzu bazkazula, ezta? Bai, eskok, oain proba indeu, tanda bat gizentzen nahi horri izan gendun kiston sustoa, bueno, sustoa, ez amorrazioa, zera. Bai, horren zuen Instagramen izan etxe, sozialetan hoi da. eraman bertzen itula eta etxea, ez dakit, ze eta bestea, a ber, Bueltaka ibili esplikatu ondo. Biarri azkeneko viajea daukea, baina, bueno. Ze gertatu zan hor ba? Jo, bakarri genitun, eta, bueno, beti, bakizu, pistik eta ibiltzea, baina, ustez, Bai. ondo itxita geneuken, ez? Eta, jo, goiz baten junintzen lanea jun aurretik, Danan kaskora. eta ni bai somatzen itxula, isiltasune somatzen nun, sartzen naiz, eta antxe, 40 bat oi asko, seko, hilda. Eta alabak esatezuna, ez dakit azken ez episti, porque ez genuen harrapatu, baso zainakin ibili ginen, baina ez dugu kaiola, trampa jarri genio, baina ez da eroi. Eta alabak esatezuna, jo, sikiera, eman izan bazitxun. Ja. Zazu, ba, azeri, imaginatu, etortze zaizu, hiltzeizkizu batzuk, eta ba, azeri kumentzako, ez, usteizkizu bertan, akauta, zure aurpegi aurren, Eta ez dakizu izan zen, serio, katajineta o... Katajineta esateitea. Bai. Bai, Bai, esateitea gure katajineta. bueltan horri biltzen dira, gila esan guk entzea dakau, baserria aiako reservan ondoan, ez da, laur gaineko hortan. Ez zure haitik animali mordoa zuzken, ez? Gure bai, Astoa danetik pixka eta danetik bitu. pixka, baina hainbeste ez. Eta danetxeako nolazko gehan jateko, saltzeko ez da, ez da. Bueno, eosi berrik ez Bai, bintzat. eosi berrik ez, bueno. Aita ikostatzen zaio, esateko, arrautza hauek kostatu zaiziu, solomillo baino gehiago, Baino, ze goxuak dian, Bai. geho. Bai. Bueno, eta horrez gain, geho, zuaitzak ebazkazue. Bai. Araban daukeu lursail bat, eta dauzkeu gere iziondok eta intxaur ondok. Ba, pixkate proiektua osatze aldea, eta, bueno, hor administrazioak eskatzizkizun baldintza batzuk betetzeko, laguntza batzun bueltan, eta uta bat edo lortu behar Bai. genuen. Eta, bueno, hemen ez genuen lortze lekue, eta bat eta beste, eta, bueno, ala suertatu zen. Eta antxe daukeu, eta hortxe gabiz, egia esan suerte askoik ez dugu eukiz, kaskabarra dela izozte diela, eta bat eta beste, baina, bueno. Eta gerexi ondok eta Natural. zagar ondok eta hasieratik hasi zinaten? Bai, Zuen landatuta? ez. Hartu zenuten lurzai baian landatuta? Bai, lurzar bai, funtzionamendu entzion, eredu ekologiko entzion gainea, eta gere iziondok ja biltzeko, ja, Bai. azita, zuaitzak, intxaurrondok ez. Intxaurrondok landatuta eta dena, baina poliki-poliki. Eta hoxe, bai. Eta hori Ez izan geha dezu, sortzen. baserritik urruti dakazue beste leku baten? Bai, hoi da, bai, arabalden daukeu. Eta Arabalden. ala erlek itxeteu transhumantzin area mateiteu. Vale. Eta orduan gerezin loratzen hasteenen baita, gerezin Polinizazioak eta egiteko, polinizazioako eta- area mateiteu. Ona, Eta gero aspertu listo- etxeat egiten? Ez, ez, Hori batez. da, hori lan mordua. Ondo. Otzutan esatezu gai, ama. Bueno, bueno. pizkanaka bai, gainea, hor zaude, familiekin, ezta? Bai. Baino, giore, zure lana dakazu. Bai, hori da. Bueno, guen kontatuko dugu gehiago, ez dela ez digu demora mango, bale? Lehen da bizi erreporteia ikusten jungo gea, baseazki jungo gea tabaoa, eta ikusiko zue, indue, pintxo behar bat,
ezur muinakin. Ikusiko zu ze gauza goxua. Amorratu anez, hori gatza potoluakin jaten digetxean, saldatik atea eta, oazen ikustea. Kaixo Joseba, Amaion Zurruntzaga naiz, hemen nago Tabaon Antiguon. Ta gaurkoan nola lan egiten dugun aurkeztuko dizuet. Goazen barrura. Tabao denda baino gehiago da. Alde batetikan, eramateko etxeko janera prestatu ditugu. Egunean zehar, plater ezberdinak dazkagu eskuragarri, baina aparte, eventuak eta beste enkarguak egite ditugu ere bai. Oaintxo bertan Tabaon, 4 pertsona gaude sukaldean lanean eta gutxi gora behera errezeteko egite ditugu 50 plater inguru. Hemen, etxeko janare dakagu eta betiko platerrak, adibidez, albondigak, txipiroiak saltxan, karrillerak eta delakoak. Bestalde, arroz frijitua tailandiar errara ere esaten dugu, oso goxoa dagona eta jendari bastante gustatzen zaiona. Plater asiatiko bastante azkagu, ze Mikel, Tabaoren sortzailea urte askoz Singapurren egon zan bizitzen eta han hartu zituen adibidez hango esperientzia eta sukaldatzeko erak. Beraz, baina bai Tabaon horrelako platerak egite ditugu. Parea mitxigiri azkagu, lehenengoa da izena, pixka berezia dela, Tabaok esan nahi du take away malaioz. Bestalde, danak txapel urdin ematen dugu, eta da, Mikelen aitonak asko ematezuelako, eta bere omenez, danak ematen dugu enpresan. Justo hemen Antiguon, jende asko tortzea, unibertsitateen ondan gaude, beraz, gazte asko tortzea eguneko platerran bila, gero ere bai ofizina bastante gaude, eta haiek bai tortzea, baina gero ere jende heldu asko tortzea. Azkenean bai igual, pertsona batentzako albondiga batzuk edo txipi batzuk egitea, ez dute nahi, orduan, etorriteia, erosi eta etxe bezain goxua dago. Duela urte bete iriki genuen Tabao, eta egia esan bastante arrakasta igala aukitzen, eta oraingoz proiektu berriekin nahi gea, eta mendik gutxira espero dugu denda berri bat irikitzea. Eta bain, sukaldera paseko gea, eta ni prestatuko dizuet errezeta berezi bat. Gaurko egingo dugu esti tartar. Hemen Tabaon eventuten egiten dugun plater bada, eta asko gustatzen zaio jendeai. Elaborazioarekin hasiko gera. Egingo dugun lehenengo gauza, tipula morea ozpintza izango da. Beraz, tipula morea moztu eta ura eta ozpinarekin astuko du. 24 orduz, ozkaioan utziko dugu. Hemen Tabaon beti saiatzea gure errezetak kilometro zero duen produktuekin egitea. Adibidez, okela eta piparrak tolosaldakoak dira. Orain arrautzarekin jarraituko dugu. Arrautza banatu eta gorringoa soja saltza sartuko dugu. Hau 8 orduz edo gau oso batez, ozkaioan sartuko dugu. Gure errezeta gehiengoak oso ondo pausatuta daude azkenean kantia honetan egite ditugun gauza dialako eta beti berdiak izan dutelako. Baina kasu honetan, estik tartarra momentuan egiten dugu eta momentuan juten gera probatzen. Azkenean baliabile asko daude eta orduan zaporea ondo ajustatzeko momentuan probatzen dugu. Egingo dugun lehenengo gauza, okera moztu izango da. Oso fin moztu behar dugu gure errezeta ondo egiteko. Zegero azkenean pintxetan jarriko dugu eta dena ondo egeritzeko eta ez erortzeko, haragiak fin egon behar du. Behin, haragia fin-fina dakagunean, pepinilloa eta tibulina gehituko diogu. Bi hauek ere bai, brunoa erara edo oso fin moztuta egon beharko lukete. Jarraian, haragiaren saltza egingo dugu. Horretarako, 8 orduz ozkaion eki dugun gorringoa hartuko dugu. Horri, perrin saltza, siratxa, gatza, piper beltza eta olio batako diogu. Ondo gaztuko dugu emulsio fin bat lortu arte. Behin osai guztiak prestazkagula, saltza haragira botako dugu. Ni nahiago da horrela egin, konsistentzia ondo mantentzeko. Beraz, gutxiraka botatzen jungo gera eta probatzen ere bai, aldi berean. Egia da, errezeta honekin hasteko 24 ordu behar ditugula, bai tipula eta bai arrautzaren gorrikoa ondo ontzeko, baina behin dena prestakagula 20 minutun egiten da errezeta bada. Jarraian, gure saltza berezia egin marko dugu. Ez dut errezeta esango, baina jakin dezakezue piparrekin egiten dela. Bukatzeko, plateraztea falta zaigu. Horretarako, haragia hori baten forman jarriko dugu plater gainean, eta bertan, tipulina, 24 ordu zutetako tipula, eta gure saltza berezia botako diogu. Behin horrela dakagula, olio txorreta botako diogu ondo geritzeko. Bueno, Joseba, hemen dakagu galko platera, tartarra, beraz nahi dezaren etorri probatzera. Tabaon gaude, Donostin, Antiguon, así que hemen gaude. Eskerrik asko, agur! Aupa, Maia, eta gora indezuen tartar hori. Ai, ama.
Ze gauza ona. Zuek pentsatuko dute txekorrena eta netik aprobetxatuko zuela, ez da? Bai, bueno, esan dizut, asko ez duzu kaldatzen. Esan duzu, zerra, hamburguesa, gero gaietzeko, amai emateizkiot eta almondigak eta txak ekartzizkit taper baten. Ai, ama. Aldi honi bialdu zerbait emendikan. Bialduko izuz, zuk kaldatzen bazu. Egia esan, eske lehen hore, bueno, muñakin, tuetanua dela, leno, basalda iteko, eta iamatezun ez zala erabiltzen ezertako. Eta gaur egun behintzat, bueltat eman zaio, eta jendia da... Ibiltzeu, guri jendek eskatzei du, lotea eusteko garaien eskatzei izkibu, zurrek sartzeko. Claro, Jende gazteak, Urruzko adarrien bat. Baina gaur egun, paparrilan erretzeko, beha jateko... Nikola baina ez detzatu, Ez dezu jan inoiz? Hori da, emateu, nola, salda konzentratuen sabore bat bezala, hola. Baina fin-fine moztu harko jo, ba? Keno, hola. A ber, jenditu una, txekorran hanka, hola, bueno, nola, femurra izango genuke. Goiti bera moztu, iriki erditik anola, eta parrilan erreta. Baina eske guk mozteikeu, bai, lontxata bezala, hoi da. Baina guen ditea erditikan iriki eta parrilan erre, eta hoi da hoi. Mamila gaurre. Bueno, urrenak harriko izutiteko. Bikain, hoxe nahi nuen entzut. Bueno, jarraituko dugu gurean. Hemen nahi zaigu, tomatia murrizten, honeak egotakoet. Zukua, laranjana, ardo zurila, mingaina pusketetan eta salda, eta goxatzen jarriko dugu. Eta bestalde, bueno, txukun gozean mingaina mosten? Bale, a ber. Bai, ze, erresa dago, egosita dago. Hau bakizu behiek izton zakarra ukitzu bela mingaine, Bai, eta, bueno, hemen gau gaur puntxo ikenduta. Eta, nahazu, dena ez, baina erditikan moztu. Bai. Eta bestia, xerretanin, da gautan laukitxikitan ningo dugu. Bale, hoi zure kontu. Bale. Hemen, behitu, ja, tomatia murrizten nahi dela. Lehen da bizi, ardozu jagotako dugu. Baina ze lodiera, hola? Bai, nahiko fina moztu, bestela gero lauki potoloa geldituko dira. Vale, fenomeno. Oso no, beitu, ni hau naiz amorratua. Haure, hola, arrautza pixkat egin vuelta eta vuelta, hola, reboxauta, lehatza izango bazan bezala. Ni uste zuri dena gustatzen zaizula, Egitea esan, bai, asko gustatzen zaizun. Eta ondo da honian beti. Produktu hona danen, Produktu hona eta elaborazio simplea, barroa. Bueno, hoi, alde batetik, hemen jarriko etena da. Irina, eta behin, irekite unian, zeituan jabotako dugu gainea. Bueno, eta zuen etxaldiak, pentsatetze, estilla, frutuak, oilaskuak, aragilotiak, nun saltzeituzue, nola saltzeituzue? Salmenta zuzena dena. Zuzena dena? Bai, baina gurea ekoizpen txikia da, zeitun saltze dugu eta... Egia esan, gehiago daukeu, eskaera gehiago daukeu eskaintza baino. Bai, Bai. Jendia zai. Bai, azkenen jendek ikusi txegu herrine, Señale ona. Bai, azkenen ikusteu nola gizentzezun animali, nola ekoiztezun, hor trampaik ez dau. Hor trampaik ez dau, horretik eta bedatu beharrik ez dau. Eta, adibidez, nola itezue orduan salmenta? Jendia zuen etxea, o grupo badakazu eta bertan itzaitezue, o nola moldatu zate? Jendek nire kontaktua dauke, gero guain sare sozialakin hasi geha, Instagram eta olakok. Baina asko saltze dugu herrin, egia esan, herriko jendea, erkiston erantzuna izan dugu, eta ingurukoa, eta zautze zaitun jendeak, eta, jendea harremanetan jartzea, WhatsApp bidez, bialtzei daukeun aukera, momentu hortan daukeuna, ze beti ez dukitzen esan dizutena, gurea ekoizpen txikia da, venga, lote bat, txekor bat joa hiltegira, eta venga, ja orduan lotek nola kudeatzen dituzu, ez egitezu, eta netik pixka, eta jendia bai dago xerra bakarrik eskatzituna, o ezin da hori? Bitu, hasieran ite genuen loteka, eta orduan ite genuen txekorra hil, abixatu eta loteka. 5 kiloko lotek, 2 eta erdikok, eta pixka denetik sartu. Baina guain indeu, azkenekotan indeu pixka aldatu. Eta udaberriko belarra eta azkenen guk larrekin gizentzei jo, bai? Larretik hiltegia jutei. Eta larrea noiz eotea, belarra eotea... Bai, udaberrin. Hoi da, martxoa pirila hor bueltan, luzatu lehikezu, irai arte, belarra nioki hoian egunero hori ikia. Orduan... Animaliare, bai, plakatu. Hoi negun da, mantenimiento. Después pentsuik ematen, mantenimiento. Eta orduan, esan genuen, aprobetxatuko deu belar garaie, eta orduan hilkoiteu 2 hiru txekor batea, eta nola gaina gure bezerok, 5 kilo, 10 kilo erosteizkizunak, izoztu eta ibara, ez ezin dezu. Zage bateatzen juten diatzen. Horren esan genuen, izoztuko deu eraldatzegunen izozte azkarrakin, eta alaukiko iteu, arkoi baten dauzkeu, eta alaukiko deu, estoka, eta bakoitzak, nahi duna erosteko, eta orduan hain solten, nahi itezula xerrak, hamburguesak, o batzuk etorri, batzuk etxea etortzei eta hartzeue, eta, bueno. Ordean, zue da kasue, zuek izoztuta prestatuta, eta ja izoztuta kudeatzen. Azkenen jendek izoztu iteu gure aragia.
Orduan, esan, bueno, ba, ala ekarriko du bizozuta, Ba, eta hobeto gaina ondo izozteala. itxita bali bado, eta Ez dauke, ondo itxita, basatuta hori da. pudikan. Azkenen gaina eraldatzegunen, azkarri zuztutakoa, bakizu kristalizazioa eta gutxigo izatea. Bai. Orduan, aragia bageo mantentzeko, kalidade hobeto. Eta bai, nola, gero ja abere gehiago dauzkeunen eta bai daukeula asmoa, ba, bueno, ba, bi sistema kombinatzeko. Ba, fresko niltze dunen abixue pasa, eta gero, ba, estoka, bueno, jendek nahi dunen, behar dunen, Egia hori esateuna, zatik betu askotan, etxen izosten deunian, ez da ondo gelditzen. Ez. Zatikan, azkarri izostean produktua, esateuna kristala, osea, no, el cristal de hielo esateana, bueno, nik gazteleaz ikasi nun da, ala esatezan, euskera ez da nola esatean, beirazko gelao, bueno, hori gertatzeana da, azkarri izoztuta, txiki-txikia gelditzea, orduan, ateatzen zunean, ba, izotz gailutikan, ez zaio hainbeste ura ateatzen. Ondo gelditzea alegia. Beste itean da, arraia ere, bai, arraia etxean kongelatzen zu, eta gero itea, ba, gero simeldu itea, urasko galtzeu. Bai, azkenen zelulen arteko urre transizioi, ba, azkar ostezunen ez dago, eta orduan, muskuloa zelula osatuta dago, ba, zelula horiek gutxigo estropeatzea, hoi da. Eta aldiz, deskongelatzeko garaien, ba, hobena, xoa eta ozgaiun. Ozgailuan sartu, eta bai, biharko hori pentsatu inberda, biharko. Gero trampa da urberuan azpilean sartuta, Gupitxatuko zu nola bukatzen dut, Zuri amak iteizulako kudeaketa hori, Baina normal izatea, ostra, urizakatu beti borko, venga! Ez da gatezer jateko, venga, Urazpia sartuta, joe! Bueno, hemen txe, aragila setu ezu, ondo. Ondo, balekoa. Ezin hobe. Hau, ja hemen sartuko deu, salda pixka jarriko jau ere bai, eta dena murrizten utziko deu, eta hemen geho oregano pixka bota, eta hau listu da gau. Fenomeno. Bueno, ja mingain pusketa txikia utzi ezula, igual dana txikitu, ez da? Esan diazu denaz, ez? Ja, erdina, baino, 3-4 baino gehiago bota ezu, oire txikitu eta venga, bota bertara. Esan benun, hori giola bernu nola, reboxatuta jateko. Gero ni tuperra mango lasai. Vale, tuperra eman. Ondo. Zure amak eskertuko iteken. Bueno, hemen txe, itxura erratzen. Amakin arreba de bai, ez tetela itxatu baino, joe. Hoi da, sortia. Bueno, eta hau danak kudeatzen dezu zure lanakin, albaitari lanak. Horiek ez dituzu utzi? Ez, ezin da. Ezin da utzi. Ezin da, oaingoz ezin da. Ideia da, bai, biara munian hori alde batea utzi eta etxeen bakarrik aritzia? Bueno, a ber, nik nire ofizio asko maiet, asko gustatzen zait. Aberia gustatzen zait, horren ezakit utzi nahi etenin. Baina, bueno, saiago ibili, bai. Eta bai, ametsua da, ez? Azkenen etxen gehatu alizatea eta bertati bizitzea, baina, bueno, zaie da, eta gehiago bi pertsona izan da, eta famili bat, eta baina, bueno. Eta albaitari lanak, zeite dituzu, zure buelta hortan, Euskal Herri guztien ibiltzezea, behiekin, saldikin, danekin edo? Nik karrera bukatu nunen, ikasketa bukatu nitunen, kiston sortea izan nun, eta beka batzuta aurkeztu nintzen, eta mantziaten beka bat. Eta hori nintzen Neikerren animalien ekoizpen atalen, beka horrekin ikerkuntzan. Bai. Eta lan iten nun elikadura ingurun, animalien elikadura ingurun. Batez ez esnebeiak. Vale. Eta hor artikulu bat atean nun, eta orduan, esan lehike, nire espezializazioa edo espezialidadea hori dara, ez? Animalien ekoizpeneko animalien elikadura. Eta nabil Nafarron, eta behiekin, ardikin, beraien razioak eta bera justatzen, azkenen hausnarkari razioa da bazka, hau da forrajea, alpalpa, siloa, belarrondue o larrea, eta geho, kentsu pixkat, ez? Eta orduan, forrajea asko aldatzea. Zu belar silo batetik bestea, bola batetik bestea. Fibra gehiago, proteina gehiago, edo alpalpa batetik, korte batetik bestea, asko aldatzea. Orduan, hoi aldatzeanen eta oinarria hoi danen, osagaiak aldatzen behar du. Zein behar duzu, lasto gehiago sartu, o fibra gehiago sartu, o pentsu pizia sartu? Edo proteina gehiago pentsukin, edo almidoi gehiago sartu energia gehiago, beharran arabera, moldatzen jutezea razioi, beti de, ekoizpena mantendu, eta esnean kalidadea mantentzeko. Eta ongi izatea, animalia, askotan entortziak, kolikok, eta diarreak, eta historik etortzi zezki animali, no? Ez gizendegi industrialetan, goi da, arazoa ez timpanismok, azkenen jategue pentsuaz. Timpani, zer da bai? Bai, puztu itxeiela bezala, usnarra gehatu itzai azkenean. Horiko zet, el doktor Paul hemen sartzen jola. Bai, usnarra gehatu itea. Usnarra gehatu itea, eta azkenen, puztu itxei, Eta usnarra mantentzeko klabea da, beraien fisiologia respetatzea, eta da forrajea nahikoa izatea, eta pentsu pixkatekin lagundu.
Baina askotan bakizu ze gizakia nola gehan, ez? Dena nahi deu ja. Bai, atzoako. Dena nahi deu asko, nahi deu ja, eta orduan benga, raka pentsua. Eta orduan pop. Eta orduan, Bai. marcha atrás, esaten, atzea behira. Bueno, hementxe, hauek, talok iten jungo gea, behitu ja, ezetasun hartu du, pixkatu dut orte zaio horre eukitzia, gehiagi ez da eukibia, zeatik geho lehortzen hastea, eta geho kosto eitea, hemen talu eitea. Baina lehen da bizikungo gara, erreportai bat ikustea, bale? Gorbeia, esan. Ez, eskuk, garbituko ditut bitak, Garbitu, bale? garbitu, Araia noski. ikututa geho, ez dela salmonela da, bakizu. Ezin hobe. Eta ingo Higienea. duguna, hemen nila bolatxoa prestatzen jungo naiz, gero talotxok iten hasteko, eta esan dugun bezala, erreportai ikusteagoaz, Gorbeia lore zaintzala, eta han egun aloli, irrikitan guri aholkuk eman da erakusteko. Guantxe gaude bueltan. Kaixo, kaixo, Loli zein Argarate naiz. Gorbeia Lora Zaintza zentroan gaude eta gaurkoan zer? Letxuak, oksalizak eta basoko fruitu gorriak ezagutuko ditugu. Otsailean gaudenez, otsaileko lan batzuk ere egin beharko ditugu. Zer egingo dugu? Baratzan nik behintzat lehenengo letxuak sartu behar ditut. Aber zer gertatzen den. Zer gehiago, basoko fruituak sartzeko garai ona dugu. Bai maxustak, groseiak, arandanoak eta bar garai ona sartzeko. Zer gehiago nahi dizuet erakutsi? Oksaliza. Oksaliza berez, modan jarri den landare bat da, eta beira, bat irekiko dut ikusteko, oksaliza berez alako bulboa ere ez da, eolako rizomak edo begira. Irekiko dut bat, ongi ikusteko, horregatik, hau, sartzen duzu bat terrenuan edo bat tiesto batian eta pila bat ateratzen dire. Hau lehen baserritan esaten duten belartxar bat zela. Baina orain, modan jarri da. Eta begira, ikusten nolakoa den? Hau dena, hazi egiten dire, pila bat ateratzen dire. Eta egila da hemen ezain beste, baina hemendik kanpora ateratzen bazara, halako sorte ona ematen duen landaria bezala ezagutzen dugu. Azkenean, oksaliz bat da. Eta, hau dena ikusita nik gaurkoan pentsatu dut, alako zentro txiki bat egingo dut, lore pitin batekin eta basoko fruituekin. Así que hortan hasiko gara. Beti bezala, esponja bat hartuko dugu, nik hemen sekulako kuter puskakarriete, kuterrakin moztuko dugu, eta hau hemen sartuko dugu. Lore pitin bat sartuko diogu, lore kaso hontan lore xurila aukeratu dut, begira, hau badakizu zer den? Narzisoak dire. Narziso variedade txiki bat, begira, ze polita den. Orduan besterikan gabe, lore pitin bat sartuko diogu, berde pixka bat, berde hau arandanoan berdea da, egira, holaxen, itxian, edo zeinek itxian egiteko moduan. Gero beste lore xuri pitin bat sartuko diogu baitare, horrelaxen, osatuko dugu, eta gero, nire idea gauza da, basoko fruitu horiekin, beteko dugu gure xestua, eta nik uste Josebak erabiliko ditu olako fruituak gozo gintzen, baina lora munduan ere erabiltzen dire. Begira, sartuko ditugu hola batzuk, bera ze goxo, ze polita galditzen den, lore pixka bat gehiago, berde batzuk, xurila pitin bat baitare, mai batian jartzeko ere polita da. Mermeladak egiteko baitare, baina loriakin nahastu eta horrela ikusteko, begira, pixka bat gehiago, alde hontatik, benga, maxusta batzuk gehiago, gorri pitin bat gehiago menatzetikan, ez duzu ikusten, baina gauza da, lehen jarri dugun esponja berde hori, osatu egin behar dugula. Eta listo, horrela utziko dugu. Hau, edo zeinek badak itxian egitea, xesto bat, basoko fruito batzuk eta lore pitin batekin. Gaurkoan begira ze xesto politi egin dugun. Animatu zaitezte etxian horrelakoak egitea. Basoko fruta batzukin,
3-4 lore eta edozein xesto, denak baditugu xestok etxian, begira ze gauz, goxua, polita, bai etxian eukitzeko eta bai oparitzeko. Orduan, hola bukatuko dugu gaur, mila esker eta hurrengora arte. Hau Paloli eta eskerrik asko, zurekin beti ikasten eta gure inguruak loratzen esaten duen bezala. Bueno, hemen ibiligia talokiten, Bai, ni hau ez dakit ba, Bai, ni aurren egin dut, hemen. Hemen, behitu nola murriztu zagugun hau, topera auki deula, guain ingotena da, pixka zua getxi, espeuta galditzeko, zeatik behin lehortzen danean, peatzen hastea. Orduan hau, ondo dakau. Eta hasiko naiz, barazki pikatzen hemen esan duen bezala, gero piko gaio antzeko hori topatzeko. Oita hori, talok egiten jarri berraltzea ferinan laizte. Ba, bicho bakar bat, ja bertxoketaren atako eskitean, Nola mati zuten boratan egiteko? Askotan, korrika alde guztita. Korrika alde guztita. Baina, nola moldatzen ze, astelenetik ostiralea adidez. Aste burutan pentsate, etxian hori, bai lana, baina albaitarian lanak ere bai, hori egunero izatea, ez da? Oporrik ez da, oze? Ez bai, baina ni bai, nik... Zuz bai. Osa, talde bat zeate. Bai, hoi da. Nik kasu hortan, bai, ez dute klinika egiten baserri, ni nire txiko klinika egiten, eta bueno, launen bateko deitza alin bai, o herrikon bateko la, baina nik ordutegi dauket, eta eskerrak horri bestela, bestela ezinezkoa. Bueno, orduan moldatze zea, erabatea eta bestea, ez da? Bai, eta seme alabak ebazkazu? Bai, bi alaba zora garri. Bi alaba. Bai, munduko benak. Zuza bardet. Oiegatik ematiko bizipuza, ez da? Bai. Bai, gazten mantentzizu oieke bai, Horre, ama ni ama gaztea izan nintzen, baina oie gazteago mantentzea daztizue. Hoi bai. Hala izatea, bai. Eta gero, hoxe, bi amonan zora garri, atxona de zora garri, Tribu ona, garrantzitsua bizitzan, garrantzitsua, bai. Hoi da. Eta gero, hoxe, goiz jekita, goizan bosterdia. Bostetan, ja? Bai. Hoi erra baino lehenu, jekitze zea orduan. Bai. Goiz juten naiz, umekine goiz juten naiz oia, baina, bai. Dana, bai zerbait burokrazia iteko balin bada, edo ikuioa juteko, edo bostak aldea jeki, kafe bat eta hartu, mosterrik aldea ikuioa ju, mosterrik batutan zeia laurren gutxi. Ni ezpanaiz juten Mikel jutea. Eta egoixe, lanetik etorri, gehatzeien gauzekin, ume jaso, afaria prepatu. Ope. Azkeneko buelta eniko jutik, eta hola. Oita martxa, esaten da. Ego korrika, honea bere korrika tornet pixka behan dut, alde guzita pixka behan dut. Ondo, baino saio azteako hemen danba. Ondo. Bueno, eta hoi gutxi balitz, betu, honea etorri zeare bai, denbo batea zu, telebizta etortzeko. Eta aragi pakete bat entregatu antiguan. Bentzaz, venga, diru pixkatine, ondo, hori din inbiar data. Zeatik zulua ondila eukitze du Patrik Azpin eta beti inbiar da, eta azpitik atea, itea zeituan. Bueno, eta Izaro, baina hori gutxi balitze bai, telebista saio baten aritu zea. Bai, mute. Bai ez. Eta ezin ezetzik esan, ose, danak, bale, danakin aurrea. Bai, zein bazu ba. Esperientzi berri bat, eta, bueno... Zemuz izan da esperientzia, zemuzkoa? Ondo, kizu ondo pasa nun. Bai, ondo pasa, eta ikasi de bai, eta gustoa, bai. Ondo. Nundi no Elisa saioan adiez, nolak ze saio izan da, ez du nahentzako ikusi edo? Bai, izan die 10 saio, eta, bueno, ni lauankan saioa da, eta, bueno, nik zati txiki bat, ateatzen naiz. Azkenen, da ordu beteko saiotxo bat, eta, bueno, atal ezberdina ditu, ez? Adopzioak, gero txakurrezitzaile bat, eta beste da ni, ni albaiteron zatitxo hortan. Eta ordu nibili naiz, etxez etxe, kasuk aztertu eta animali tratatzen. Eta nik uste beti daula ikasteko zerbait. Eta baserrik eta animali beti amateko ikasteko. Hombre. Beti. Dudik gabe. Ikusi aldezu talua nola idan pustutzen. Nera mona Pepitak hori izatezu. Gaur egun talua pustu gabe jatezue, gordina. Talua pustu inberdu. Daiek beko zuan itezuen beti. Eta amona izatezun talua ondo pustu berdala, barroan ondo iteko. Vuelta eta vuelta, pustu eta gero beste vuelta txiki bat eman. Baina hori pustu ez pustu ze izatea. Artoa irine ona da noez, o nola zehatuzu? Bueno, masa ere badaka zerikusia, masa ondo indeunez, ondo arrotu da. Baina egia esan, hori da, berua barroaino iritsi zaiola, barrun baporek eta zitia, eta orduan arrotzen hasten da. Baina, garrantzitsua, vuelta eta vuelta, eta bain urrengoa botako dugu. Venga, hemen, talo bat, listo. Bale, zein nahi zu bota. Hor daukezuna, o hau ikera garpulikia eta zein? Venga, bota ba. Hau botako du. Oso ondo. Bueno, hemen inbiarretena da, nik pikantia bota, baina gutxi, zan dirazu, ezta?
Asko Bai, gutxi botatzeko. mesedez. Vale, vale, Bestela, gore jarriko naiz. ondo. Bueno, eta entzun dakat, huetako etxaldiak, 3 zutabe nagusi dazkala, ez da? Bueno, a Zeintu dira zutabe horiek? Amona, amagaria reba, Estruktura, ez? Estruktura. Azkenean ikuste, hueta etxaldea baita sortu ala militantzi puntu batetik, ez? Esan deuna, azkenen, garai baten baserren itxezien gauzak modu batea, baserri bertsifikatu zien, eta, azkenen ekoizpen prozesu aurreatu nahi horrek, mandigu, pixkat esentzia hori galtzea, ez? Eta, askotan, ustialeku badie haundik, espezializatu die, esnebia dauzkenak, esnebia dauzke eta listo, ez? Eta, militantzi puntu hoi, ez? Daudela beste eredu batzuk eta baserri txikian mantentzea de bai, ez? Eta bestea. Ez dakit, nire beti lan indet sektoren eta beti sentituet, kompromisu bat, bai? Eta bai etxen iteuna da, sinisten dezun eredu bat edo bultzatu nahi dezun eredu baten bueltan, ez? Eta gero familia, bai, eta ze transmititu zure nire kasun alabei, ez? Azkenen beste eziketa mota bat da, ez? Lana, gare baten bezala, lana, baserrin mundu unme guztik itxezuen lan, ez? Eta zuk esan dezun bezala, juntzinan zure bikoten baserrira, ez da? Bai, Zuia da. kalen bizi zinen, ez zinen baserrin bizi? Ni kalekumea naiz. Kalekumea zera. Kale nintzen bizi. Ni gaztelun jaio nintzen, baina bizi ginen etxe baten, txalet moduko baten. Eta, beti animalikin da, aiteko jok, eta askok, eta batza, eta, behorra deban euken, eta, beti inguratuta, ez? Baina nik kalekumea. Kalekumeak, eta nik behorra kalekumea. jarraitzen dezu eukitzen, badakik gaztetan Bai. saldi nahi biltzen zinela, jarraitzen zu biltzen? Bai, bi zaldi Deon boare dauzka. ateatzen zuertako? Ez. Ondartza jutezea saldin edo? Bai. Ez, egia esan bi behor dauzkeu, baina ez teu denborik ateatzen. Aizu, honi buelta mateko nola? Beitu esku jarriola, tortilla, baina zure eskua platera izango bazan bezala, taka, Vale. venga, berte vuelta txiki bat emango jo. nintzela. Ondo. Hau ez da puztu asko, Zure gehiago puztua. A ber, guen harrapatzen. Zulo, goingo zen izkion ez da egitze gertatuko zan. Ez, egia esan, ni pixkalo izio inde eta zu memi egin dezu, Baina beitu. Bator. Bueno, Eta hoxe, ez dugu denbo bateatzen, ez dizut gezurek esan. Hortxe dauzkeu behorra, baina denboik ez. Askotan igual ibiltzeitzeu, umekin, ume gainen dago oinez jutega mendia, hola. Baina, beharaineko denboa ez dio dedikatzen, egia esan. bueno. Hemendik aurrea, pixkanaka. Umeke, zemat urte azkai, hasiko jazten, da... Zarrenak 10 eta txikina 8. Bai. Venga, beste vuelta bat eman horrei. Vale. Hemen ekarriko ditut hauek gure talun montaia prestatzeko. Vale. Ui, ze politxek, ez? Bai, dotore, hau jarriko deuna da horrela xe. A ber, hemen bat. A ber, ziten hausten. Hola xe bat. Hoi azokatan daula ez ikusten, Olako... Hemen gora etortzegea, eta... Servilleta. Servilleta eta bale. Hombre, etxe neola iten dugu, baino. Hemen bigarrena jarriko deu. Horrela xe. Bi hauek. Gainuntzekoak egin goitugu hemen, Hemen kamara esaten nahi da, lau, mesedez, baino. Torrikoa, eukeni, lasai, torrikoa. Bueno, hemen, beitu, jarriko deuna da. Marrun, mingaina, aka, itziten jarraitzeko guk, ez da? Bai, ez? Mingain pixkan, hori da. Gutxi eman diotua, mingainei. Bueno, hemen, beste, goiarak eta ardi. Zegoixoa. Ona. Gio, hor, tomate lehorra pusketa bat jarriko jau. Bat, eta, hola. Zu saldin ibiltze zea? Nik enaiz ibiltzen saldin. Potoka dazkat, Ah, beitu. Potxoka dazkat, baino larrek eta garbitzeko, Desglosa hora errak, gainen ibiltzeko guandikan ez. Ze sufritu dien, potxokak, baiet? Bai, jode. Ni esate, hori da animali ona, Bai. harrapatu denuna terrenok eta Mi txukuntzeko. eskuera jarrita dauzkezu? Bai, eskuera etortzen dira, goxatzen, bai, txatik anola, beti eman bertzaien pixka pipetan bat, eulintzako, gero zeo zein albaitari etortze dala, eta azkenian, bai, oso lagunak dira. Biankako asko baino lerio esan dizuten bezala, Oie, goxo etortzen dira, gaine etortzen dira. Nola beti libre dauen, da lur zaila handiak hemen moinuan dan aditxita, bustan are bai, eta hor gustatzen zaio hor ibiltzia, goxatzen, garbitzen, garrapatak entzen. Launa hundi dira. Bueno, listo, akabo hau. Eta beste gabe, perexil pixka jarri berdi otorri gainean, eta talo pari egin dut, eta euken iguantxe dator zuria, lasai, ez jarri nervioso. Da, ze behorrak akaina askokin dauzkezu? Asko ez, baina jartzen zaizki, azkenian, kriston plaga beti dago, lepo ondo, da gero hemen, da... Baina, ni uste da azkenian etorri teiela gehiago.
Hemen nola, eta gero laitir. Eta horri biltzen aizu, txukuntzen. Kontu zibiliak ainekin, Bueno, hartu, puskatu, bota, eta peixkoen, daki godola mekaguen, lamar. Oitiko, nazka mateue baino, beha llegainen dazka epe auto eta kendu inber. Bai, kentzea hoena. Bueno, launak, mi esker horretatik, behotu geha mentalo egiten, baino, eukenik egingo deula, venga, agur launa eta mi esker. Jarraitu hortan. Zuei, gonbidapenagatik. Zuri, etortzeatik, eta hurrena ez pixkatekarri, oso ze, bale? Zerrako baukezuta. Agur launak.